Blender programa erabiliko dugu demostrazio bat egiteko. Nola kuboa 3 piramide berdinez osatuta dagoen. Irikitzen dugunean Blender beti azaltzen zaigu eszena eta kuboa, eta zatitzeko beste 3 kubo berdinak sortuko ditugu. Horretarako Shift D sakatuko dugu eta I ardatzean kopiatuko du kuboa, berriz Shift D, I tekla sakatu eta 3. aldiz Shift D eta I tekla. Hau izango da originala eta hauek bakoitzean sortuko deu piramide bat. Horretarako hurbildu gaitezke, hartuko dugu lehenengo kuboa eta hemen Object Mode jartzen duen lekuan Edit Mode klikatuko dugu eta erpinak, ertzak eta planoak lantzeko hauetan aukeratuko ditugu erpinak, A teklarekin deshautaketa egingo dugu eta orain erresago ikusteko modua alambrikoa, wireframe hau sakatuko dugu. Eta jungo gera aukeratutakoan plano bat beste 3 kenduko ditugu. Orduan plano hau aukeratzen badet, erpin hau kenduko dut, erpin hau ere bai, erpin hau ere bai, eta orain hau izango da piramidearen oina eta hau punta. Horretarako aukeratuko ditut erpin hau eta Shift teklarekin beste hau eta F teklarekin elkartuko dut oso azkar. Erpin hau aukeratu eta punta eta F teklarekin elkartu. Eta erpin hau Shift tekla eta punta F-rekin elkartu. Ia izango nuke lehenengo piramidea. Atako naiz eta Object Mode sakatuko dut eta orain aukeratuta hautaketa egingo dut bigarren kuboan. Aukeratutako planoa beste bat izango da, orduan Edit Mode jarri eta beste hauek ezabatuko ditut. Hau, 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 eta orain elkarketa egin, 2 puntu Shift erabiliz eta gero F. 2 puntu eta F. Ja badaukat bigarren piramidea eta faltako litzaiguke 3. Hau aukeratu. Hau baldin bada elkargunea, badaukat plano hau eginda, beste plano hau eginda, falta zaigu hemengo plano hau. Horretarako ezabatuko ditugu puntu hau, erpin hau, beste hau eta beste hau. Eta orain elkartuko ditugu 2 erpin hauek, F teklarekin, 2 erpin hauek F teklarekin, eta 2 erpin hauek F teklarekin. Egin dugu ariketa, orain mugituko ditugu demostratzeko zuzen dagoela. Hartu dezakegu piramide hau
bat hemen jarri, hau hemen, oinek aldeekin bat egiten dute. Eta horrela demostratzen da kubo bat hiru piramide berdinetan zatitu daitekela.